Grabatzen ari garen unean gaueko 11:19 igaro diren honetan, Realaren orain artekoaz hitz egingo dugu, gogoratuko dugu, Imanol Alguazilenak bihar itzuliko direla Lehiara, hain zuzen ere eguerdiko ordubietan jokatuko dute Valladoliden aurka Anoetan, partida oso garrantzitsua, ligako bolada txar horri amaiera eman nahi dio talde txuri urdinak eta aurkari ezina proposago bezain trampatia egokitu zaio Valladolidekin izan ere puzelakoak azken postuan dira, azken bederatzi partidetatik bakar bat ere ez dute irabazi, entrenatzaileen dantza handia, zuzendaritzan ere Ronaldo Nazariorekin arazo handiak eta ea horri eskua sartzeko gaiden Reala biharko egunez. Hala ere demoraldia luzea izan da orain arte eta oraindik ere geratzen den tartea luzea da eta Realean azken urteetan egon diren arazo handienak ikusi ditugu aurtengo honetan. Batetik, noski, Mikel Merino eta Robin Lenormand joan izana. Azkenean, Imanolen planteamenduan eta Imanol Realean dabilen urteetan funtsezko bi jokalari izan dira, gogoratuko dugu batetik Robin Lenormandek Imanolekin berarekin egin zuela debuta, bestalde berriz kasu honetan Mikel Merino Asier Garitanoren urtean etorri zen, baina berehala Imanol izan zen, bere entrenatzaile abendutik aurrera, urtarriletik aurrera, eta alde horretatik behintzat esango nuke bi pieza oso garrantzitsu joan direla. Realak Lenormanen utsuneari eman dio irteera bat, Nayef Agerdekin, utzita etorri da Marokoarra, baina hortxe dago eta maila ona emanez orokorrean, gero ñabarduratxo batzuk noski egingo ditugu, eta bestetik berriz geixeago kostatzen ari dena badirudi Mikel Merinoren ordezko hori bilatzea, eta ez da harritzekoa, Iruñeko kondeak sekulako demoraldiak egin zituen Realean, zelaierdi horretan jaun eta jabe izan zen, eta ikusten da gainera berekin jokatzen zuten jokalari batzuek aurten behar bada ez dutela beste urteetako maila eman, eta hor ikusten da Mikel Merinok taldean zuen pixua. Kontua kontu, fitxaketez eta irte ere zaratago Realak ere arazo gehiago izan ditu. Aurten esate baterako atzealdeko egonkortasun hori galdu du, egia da, esango nuke eta atzo ere Berria egunkarian irakurtzen nuen osasunarekin antzeko zerbait ari da gertatzen, jokalariak banaka errendimendu ona ematen ari dira, hau da. Realean atzealdean banaka ez dugu gabezia handirik ikusten. Igor Zubeldia maila onean ari da orokorrean, Nayef Ager zeresanik ez, esan dugu Robin Lenormanden falta gutxi somatzen dela Nayef Agerdekin, haien maila onean ari da, Javi López kamutsantzea, baina orokorrean ordezko izaten ari da Tenerifekoa, eta Jon Mikel Aranburu sekulako mailan ari da, urtengo deskubrimentu bat izan da Imanolentzat, inolako zalantzari gabe, atzealdean sekulako sendotasuna eta grina duen jokalaria da Venezuelakoa, erasoan behar bada apur bat geixeago falta zaio, alboko marra bilatu, sakontasun gehiago eduki, apur bat zelaierdiko jokalari horien sormenak eta bilatu, baina gainontzean oso ongi jokatzen ari den jokalaria da Aranburu, eta hori Realak eskuinegal horretan nabari du. Zelai erdian Martin Zubimendik egia da azken partidetan ez duela, bere mailarik onena eman inondik inora ere, hortik ere badator apur bat Realaren joko eskasagoaren eta emaitza eskasagoen zantzuetako bat noski, Martin Zubimendik finean pixu ikeragarria du Realean, gaur egun egon daiteken eta mundu mailan ere esatera usartuko gara, egon daiteken euskarri onenetako bada zalantzari gabe Uliakoa, eta aurten askoz ere gehiago kostatzen ari zaio, nik esango nuke Realaren jokoa askoz ikusiago dagoela gaurko honetan, orain artean
Imanolek planteamendu oso zehatza izan du, Martin Zubimendiren, lehengo urtean ere Mikel Merinoren, ezin da ahaztu orain 2 urte David Silvak Realean eduki zuen pase oparo hori, Martin Odegar, jokalari asko izan dira, azken finean Realaren zelaierdian kalitate handia erakutsi dutenak, eta urten behar bada horixe falta zaio, ez? Martin Zubimendi bai ongi, baina gero hegaleko jokalariek behar bada ez daukate behar bezain besteko esperientzia haienek bai, baina Javi Lópezek jokatzen duenean, Aranburuk jokatzen duenean, hor aurkarien presioari aurre egiteko behar bada ez daukate hainbesteko esperientzia, eta horrek noski zelaierdiko jokalariak jeitxiarazten ditu askotan, eta horrek apur bat Realaren erasoan jende gutxiago egotea ekartzen du. Erasoan berriz, zein da gabezia nagusia, gola. Realak oso gol gutxi sartu ditu denboraldi honetan zehar, takekubo egia da erasoan jaun eta jabe izaten ari dela, baina gehixeago eskatzen dio zalegoak, nik uste gehixeago ere egin dezakela, bera ere horretaz kontziente da, eta punta horretan berriz arazo ikeragarriak ditu Realak. Mikel Oyarzabal ez da bilfin, gol dezente sartu ditu azkenerako denboraldi honetan zehar, baina orokorrean hor 9 moduan aurten ez da bilfin, horri Oskarson Islandiarra fitxatu du, Realak hor denboraldi hasieran bazirudien, Valentziaren aurka sartutako 2 gol horiekin eta apur bat bere punteria findu ote zuen, eta behingoz Realak Alexander Isakez geroztik zuen 9 horren gabezi horri konponbidea emango ote zion, baina ikusten da ez da esperotako zenbakiak lortzen ari, eta horren noski eragina du Realaren emaitzetan. ATP-an Remiro oso sendo, aurten ere esango nuke Marrerok beste aurrera pauso bat eman duela inolako zalantzari gabe, gaurkoan erasoari eta arrobiari eta abar dagokionez Arkaitz Mariezkurrena Astigartarraren kontratu berritzea den berri izan dugu, 2029 arte sinatu du, eta hori ere noski berri pozgarria, aurrekoan Raioren aurka maila ona eman zuen, baina naiz eta hori erakutsi den, gero bigarren B mailan, lehen RFF-en eta lehen taldearekin, kopan eta abar jokatu dituen norgehiagoketan, taldeari asko eman diezaioken jokalari bat dela erakutsi du, eta Realaren eraso horretarako jokalari oso interesgarria, inolako zalantzari gabe. Zelaierdian ere pixu handia izaten ari den beste jokalari bat Pablo Marin da. Egia da, Imanolek orain 2 urte protagonismo dezente eman ziola, lehengo urtean nahiko desagertuta ibili zen Realaren planteamenduetatik, aurten Turrientesi gertatu zaiona behar bada esan daiteke lehengo urtean Pablo Marini gertatu zitzaiola, naiz eta oraingoan ere ez dauka, baina naiz eta orduko hartan ere ez lehen taldeko zenbakirik izan, eta ongi betetzen ari da, bere lana esango nuke beti gora joan dela nabarmen Errioxarra, eta beti gorako horretan ere gero naiz eta emaitzek ez lagundu Realaren jokoan zertxo baidere nabaritu dela, une askotan. Eta beste arazo nagusi bat esango nuke eskuinegal horretan daukala. Jon Mikel Aranburuia dena jokatzen ari da, aritzere errendimendu ona ematen ari da, baina orain esate baterako Jon Patxekok denbora luzerako dauka, eta Álvaro Odriozolaren fitxaketa, erabat frakaso bat izan dela esan behar dago. Jada justifikazio gutxi dauka, jokatu duenetan ere ez du Real Madrilera joan zen jokalari horren maila erdirik erenik laurdenik ere eman, ez du horietako ezertxo ere eman, benetan Roberto Olabekor ez du asmatu, hori onartu beharra dago, eta nik uste aurten Aperri bai eta orain Erik Bretos sartuko da Olaberen ostean, baina badirudi Aperri baik eta Bretosek, eta nik uste ala egin beharko luketela bintzat Álvaro Odriozolari irtera bat bilatu, izan ere 2029 arte dauka kontratua Donostiarrak,
baina ez da ezer jokatzen ari, ez da taldeari plus bat ematen ari, ia partida erdietan Imanolek ez du deitzen, ez dakigu lesioengatik den, edo benetan Imanolek ez duelako mailan ikusten, eta hori erabat justifikatua dagoen zerbait da. Ikusi dugun partidetan eman duen maila ikusita. Eta horrelaxe daude, kontuak realean, eta orain gatazka handiena sortzen duen galdera. Imanolek jarraituko du? Ez, esan genuen. Martxoko hilabete hau oso garrantzitsua izango zela. Kopako itzuliko norgehiagoka, aste artean, zalei eta nik uste Realaren inguruko jende orori jokalariei, zuzendaritzari, alor teknikoko entrenatzaiei eta abar ilusio handia egiten dien partida da Bernabeukoa, baina horrek ere asko markatu dezake denboraldian, egia da oso zaila duela Realak, azken finean anoetan utzeta bat galdu zuten Hendriken gol horren ostean, eta orain Bernabeun 2 golengatik irabaztea hori ez da sekula xamurra, baina zergatik ez, behin lau sartu zizkion, orain ez asko, egia da taldea ordutik ona asko aldatu dela, baina orduan ere inor gutxik ematen zuen Reala garaie, eta begira, lortu zuen partida hori irabaztea. Imanole, zaila da azaltzea, azkenean sekulako entrenatzailea izan da, orain arte ia dena gozoa eta laudorioz betea izan da, bere gora berekin noski Europatik jada kanpoan da, gertatu zena gertatuta ere, Manchester United sailkatu zen Old Traffordeko partida horren ostean, Realaren hori nik esango nuke kolpe gogorra izan zela, batez ere anoetan izan zituelako aukerak eta Old Trafforden ere, baina futbola horrela da, Europan beste behin ere zaplasteko galanta jasota itzuli ziren Donostiara txuri urdinak, eta orain kopa eta liga dira, ligan noski xedea Europan sartzea, eta kopan aldela finalean sartzea, noski. Bi gauzak oso zailak dira, batetik Realak Europako postuak urrun xamar dituelako, baina orain beste txip batekin uste dut iritsiko direla jokalariak, beti geldialdi bat ongi etortzen zaie batez ere batzuei, ez beste batzuk ez direlako geratu, eta orain ikusten dira, bihar ikusiko duea, zenbat utxune dituen Realak, baina badirudi Oiartzabalek aduktorean arazoak dituela, Oskarson ere gastroenteritis batekin edo ez ote dagoen, hainbat arazo, Agerdere ez dago deialdian, ikusiko duea Madrilen aurkako partida horretarako gordetzen ari den. Kontua kontu, Realak asko dauka hobetzeko, hobetuko aldu, horixe da galdera, eta hori zelaian ikusiko da bihartik aurrera, bihar Reala Valladolid anoetan.